Hori da, erronka orain. Eta aurrera begira jarriko gara orain, gizonezkoen playoffa izango da eta orain jokoan. Gogoratu atzo Santurtzik eman zuela erakustaldia Bermeoko uretan. Santurtzik maila handia erakutsi zuen, 5 puntu haientzat. Galiziako txapelak ere lan ederra egin eta 4 puntu bildu zituen. Gero Arkote, 3. Kaikuk, postua defendatzeko erronka zuen Arraun Elkarteak ez zuen asmatu eta 2 puntu besterik ez. Eta Tiran izan zen apalena azkena. Gaurkoari begira, esan dugu, Santurtzi favorito nagusia zen eta festa prest dute jadanik. Eta hemen da, beste euskal ordezkari nolabait itxaropentsua. Kaiku ere hor da, baina urrutiago eta Plentziako, Kibon, badute itxaropena egoerari buelta eman alizateko. Bai, eta arrazoiak ere bai horretarako, Gaitu, zergatik ez? 7 segundu eskaz, zergatik ez, Mikel? Bai, hortxe iruditan ikusi dugu entrenatzailea eta aldamenean Montosa handia. Bai, laguntzen ibili da, azkeneko astean behintzat bai, munduko txapeldun, eskifean atera zuenar, atera kontuak. Bueno, protagonisten hitzak, hor dira, Santurtziarrak, eta Sabino Astigarraga hortxe, Alexander Esteban ere bai. Bueno, protagonisten hitzak orain. Pues me gustaría decirte que más tranquilos, pero no, la verdad es que no se puede bajar la guardia, ¿no? Sí es verdad que ayer hicimos una regata muy buena en la que, ostras, quedando primero, pues te da un poquito más de aire de cara a esta regata, te da confianza de saber de que la primera jornada no has fallado, de saber que en la primera jornada has sido más rápido que los demás. Por ende, vienes con 5 puntos a la segunda jornada, vienes con opciones, pero con las orejas en punta porque, pues bueno, estamos ante equipos muy potentes, con que ponen toda la carne en el asador, gente experimentada y bueno, tenemos que salir a ganar la regata. Si queremos estar arriba hay que salir a ganar. Si no sales a ganar, no vas a ganar seguro. Conseguimos rematar entre los 2 primeros, con cierta ventaja con el tercero, que era el objetivo, y hoy pues a rematarla. Si podemos ganar la regata, que sería lo mejor, pues saldremos a eso, y si no, pues un segundo. Sabemos que incluso un tercero, si se mantienen los puestos de ayer, con menos de 6 segundos de desventaja, pues también nos valdría. Emaitza hobio izan zen, ingen estropa baino. Baina, bueno, ikusita gure zirkustantzik zentzian atzoko egunakin da pasaden hastiakin guztet niko bizikatea ginela. Eta gaur nik uste gure aukerak eukitzea dazkaula. Gure mailik onena emate balima deu, nik uste aukera badazkaula. Bai, atxo ez gendun espero olako emaitzik, eta gaur ez dago besterik. Guk estropara irabaztera urten bergara, hori da gure aukera bakarra, estropada irabazi, eta gero itxero ni Arkotek txapela ganditzen badauen, eta maila mantendutuko dugu. Eta gure estropada egiten badugu, eta ezin zen bada maila mantendu, guk behintzat dekogun guztia emango dugu guretan. Tendera eman behar da. Estropa irabazi, Begira hemen. Zaleak eta arraulariak, Zarauzkoak bat eginik. Momentu honetan eta txarretan hori behar da. Egoerari buelta eman alizateko, Ibon. Babesa, momentu hauetan, elkartasuna. Hori da. Eta atera barruko zera hori. Arregin behar da, negar egin behar da, bai. Egin lasai. Dena ematen duena guretan, gero hori behar du, hori merezi du. Herritarren eta taldekideen zaleen eta eskerrona. Eta gero-gerokoak izango dira, aukera berriak, eta playoff gehiago, eta kontxa gehiago, Zarauztarrentzat Petral xamarra izan baita alde horretatik. Demoraldi bukaera, baina horri irutzen zait, ez aurten, aurretik erein lan handia egin dutela, eta uztak lehentxeago edo beranduxeago helduko zaizkila. Beste
hor arraunlari gazteak daudelako, asko eta erruz. Bueno, hementxe ordena tiran izango da, atzoko apalena lehenengoa Lilanari ekiten, gero Kaiku, handi minutu batera, 2 minutura Arkote, 3 minutura Txapela, eta azkenik 4 minutu pasa eta gero Santurtzik ekingo dio Lanari. Eta kuarrilak aurkeztu beharko ditugu, Ibon? Bai. Tira batean. Bueno, tiran hortxe ikusten dut, balizatik gertu. Hala, azkeneko Ibar, nire kontutan pialdaketa, Mikel, Boubeta sartu da. Oskarren Tosta estriborrean, gaur aurrekalari berriz, Marcos Molanez, Adrien Meira eta Alberto Lago, Tostaz mugitu. Bai, Meira bere garaian, Euskola Beligan ere, horrela ibiltzen zen gizona. Aurrean gogoan nuen, gaitasuna badu. Ez dira asko izango, aurrekalaretik gero gerri-gerrira pasatzen dinak. Azkarate behar bada, Mikel, horixe birtzen zen aurrekalaretik gerrira. Eta barruan Fernando Rua berriz ere, erritmoa markatzeko, veteranoa, baina goi mailako arraunlaria. Bueno, hemen Kaiku dugu, Nuñezen aldeko apustua mantentzen da hor, hanketik jarduteko, eta hala ere, beste nobedade batzuk bai. Intxaurtieta, hortxe estribor espaldan, Manuel Gutierrez eta Diego Muro, Tostaz mugetuta, borra azoka gai. Azkeneko irtera jotzen ari, denek egiten. Kanpoan geratu dena, atzo estriborretik hirugarren Tostan aritutako Hugo Fernández izan. Bueno, txapa zentzun dugu, esperantza printza bat, irabaztera atera behar, eta irabazi egin behar. Abia puntua hori izan behar da. Hortik aurrera ikusiko dugu. Hemen Plentziako gizonak, gaur ere kontranketik entrenatzailea bera, Gorka Etxeberria, eta patroi lanetan Juan Carlos Gernika. Jagoba González gaur espaldan atzoto balin aritu zen lekuan. Eta garbitz egin du, Etxeberriak, Gorka. Elegiatzu emaitza hobea, sentsazioa baina hauek aste oso beldurgarri gora beratxo izan dute. Azken astean karpintero galdu dutelako, patroia. Eta zer den horrelako proiektu batean, horrelako data batean patroia aldaketa, izugarrizko kolpea. Hemen Txapela, ilusio handiz, atzoko estropadaren ostean, zunzunegi posik ikusi dut, konfiantzarekin, baina esperientziak ematen duen zorrostasun horrekin. Eta zur, lau aldaketa egin ditu, gehien berak egin ditu, zunzunegik. Estriborrean Miguel Mendez eta Kasteala sartu dira, Mikel, eta baborrean David Luzkinoz, aurrekalari David Ponte. Eta patroia ere bai. Patroia ere bai, hori da. Sergio Fernández. Ez da oiko hori, playoff batean. Bueno, mutilariñagoa behar bada edo, gaur hemen jarruteko. Tau da Santurtzik, atzo erakustaldia eman eta entrenatzaile eta arraunlari den Alexander Estebanek atzokoen aldeko apustua egingo du gaur ere. Beste aldarte bat ikusten da hor, kuadrilla horretan. Bueno, baina Estebanek ez urritxe egin du, Oso. Kolore guztitakoak ikusita dago. Ondiak, ustekabeak bizi izan dagoa da, eta ziabo bat estriborretik ematea nahikoa, Mikel. Bai. Dena pikutara kareletik botatzeko. Urak gora nabarmen eta urkargak baino indartezente gehiago korronteak. Aizea ere bai orain, gainera. Bilbo aldera, iparraldetik hegoaldera. Bueno, badugu txalupa, alde batetik bestera ere. Arek bereari beti eusten dio, Bai. Arek bereari eusten dio. Bere urrutegiak eta bere bezeroak eta segi. Bueno, irteeran kokatzen ari dira. Tirangoak. Mikel asko tiratzen du, orain gainera haizea atera da, korrontearen zera berean, Ez du indar handiegia, baina dana itxasaldetik barrukaldera. Aurreratuko naiz, baldintza hauetan, hirugarrena oso ona, eta laugarrena oraintxe hortan, barkatu, autopista iruditzen zait. Bai. Horrelaxe ikusten dut, horrelaxe esan dut. Hori gero etorriko da, El Corte Inglés bandera izango dugu jokoan, baina orain arreta osoa
gizonezkoen playoffaren bigarren jardunaldiari. Santurtzik atzo, txapelari 8 segundo, Arkoteria 15, Kaikuri 23, Tirani 25. Eta 5 puntu poltsikoan ditu Santurtzik, txapelak 4, Arkotek 3. Kinkalarrian Kaiku historikoa. Kaiku horixe beharko luke gaurkoa irabazi eta Arkotek txapelari aurre hartzea. Bai. Arkotek edo Tiranek. Hemen dira, Tirango kirolariak prest. Abantean nabarmen aurrekoak. Tekatera kontua eta goeneko zenbat tiratzen duen gora. Bai. Amabiak, kanpaiak entzuten ditut. Prest dira. Semafora gorri. Bai! Hasi da jaun Andreok. Gizonezkoen playoffa. Zirt edo zart egin beharra dago. Ruak, oraindik ere, baborretik bezala estrio horretik. Bai. Artista bada, Nando Rua eta Pablo Prol, erritmoa markatuz. Orain, Mikel, lehenbiziko hirugarren luzean korrontearen aurka joan beharko dute, etzait iruditzen inorraziko denik, norabidekin eta metro gehiago. Metro asko dira. Etzait iruditzen. Bizkaitarra. Hemen dira ba. Kaiku Arraun Elkarteko ordezkariak. Jimeno entzuten duzu azpiti. Roia. Aurrekoak abantean. Ire aurreko boskotea. 5. Hortxe dira. Mirari bat behar dute eta mirariaren bila doa. Arraun egin beharra dago eta atera behar da pentsamenturik nola baitere, Mikel, zerbaiti heldu egin behar eta horri heldu behar. Ez du milaririk behar, zera bat irabazteko, Euskola Beliga kontzi batek gaur txanda irabazteko. Zer du Gernikakor, zostatxarekin? Begira ari da, begira, ematen du hor... Arazoren bat? Ez, hartu du. Pixka bat baborrari heltzen dio zerak, Begira, Kaiku. Nabarmenez, baina baborrari helduz bezala. Hemen darkote. Bat. Ez dago txantxetarako, Gorka Etxeberria bera, semaforoari begira eta... Berak ematen du. Normalean barruko arraunlarien batek ematen du. Orain bezala estribortik tokatzen denen semaforoa. Ez bezaldean tokatu zen. Bera arduratu da. Ez fidatzen inorekin. Era bakarri daki zenbat sufritu duen demoraldi honetan. Ikeragarri neguan eta udazkenean eta asko aste honetan. Zekabeko gogorra eta gordina. Ligazteko hilabete bat falta zenean oraindikan telefonoa astintzen, arraunlariak klubera erakartzeko. Kaikuren erreferentzia honena, momentu. Momentuz, Kaikuk segundo bat Arkoteri eta Tirani 2. Baborrera, oso baborrera Kaiku, nabarmen. Arkote eta Tiran ez bezala. Hemen irteeran, txapela. 1, 2, 3 y media. Zunegi, ababorretik kontrankean. Dagoeneko martxan jarri dute. Alarga ahora. Ibon eta aipatu duzu, Kaiku baborralderutz irten dela, oraintxe justo beraien entrenatzaile ondoan dugu, eta aipatu dio bere patroiari, hainbeste sartzeko, bidea ona dela, baina hainbeste ez sartzeko. Nabarmena baita eta ni pintzatu ustekabean hartu, erabaki horrek. Bueno, Kaikurentzat dira erreferentziak, txapelari bat, Arkoteri 2, Tirani 4. Seguimos suelto, tíos. Ahora. Bloque y postura al viento. Firmes al sitio. Acaba. Hemen txapela lanean.
emakumeen playoffa jokatu denetik, orain arte zenbat mugitu den, Bizkaia Zubipea. Erne, irtetzeko prest, atzoko garaileak. Hemen Santurtzi, badoa! Patroi lanetan, Zeballos eta Pablo Quintanal, erritmoa markatzea sarduratuta. Hor dira barruan, Ribero, kontrankean Ababorretik, ontzierdian Alexander Esteban, gero Ababorretik bosgarrena, Daniel González Zeta, eta Beni Lojo, goi mailako veteranoak, gazteak babesteko, irakasle lan egiteko, eta haien orainik handuten barruko odolori ere klubaren alde jarrita. Kaiku aurretik, Kaiku oso luze dotorea egiten. Txapelari bi, arkoteri lau, tirani zazpi. Zoka morruarekin eta ari dira zestalkoak. Orain, txapelak arkoteri iru. Estira! Bat! Estira, Ibai! Estira handika! Estira, Beni! Desde el proa que venga estirau! Maniobra egiten, tiran. Arriskutsua dago, Bost eta 12an gelditu dute krono. Arriskutsua dago, haizea korrontak asko tiratzen du pasatzea komenik. Pare ba metro. Bueno, Santurtzi eta Arkote, markatu, Santurtzi eta Kaiku denbora berean. Kaiku oso zirte osart egitera, hausart atera da, ez dago beste irten biderik, mirariaren bila. Beste titularra, Mikel, txapelak arkoteri lau. Unionetan albiste txarrak, plentzitarraren txan. Hiru orain, bat gutxiago, baina tartea bada. Ziaboga, gaiztoa dago, kanpoko hori. Zua. Bi. Balantza. Bost, 0 bost. Dani Gartzen. Azkarra Ziaboga. Erdi-erdira nola datozen, nabarmen. Tiran, eta orain Kaiku etorreko da. Santurtzi jadanik erreferentziarik onenak markatzen hasia da. Kaikuri segundo bat, txapelari iru, Arkote eta tiran bostera. Hemen plentziakoa. Guera pasaz. 1 urte ditu patroi honek. Harin ala ere. Juan Carlos Guernica. Santurtzi eta Kaikuren artean utxaren urrengoa dago, oraintxe pare-parean. 4 segundora txapela, Zeira, Arkote eta tiran. Bizuan txolmatilari. Kaikurekin, atzerapen dezentea, Ba, 6 segundo, luze batean. Bost eta 12. Bueno, Santurtzi eta Kaiku, hortxe. Txapela 3 segundora, Arkote Zeira. Bueno, Kaiku orten 7-8 minutu on egiten ikusi dugu. Behin baino gehiagotan. Eta lekitxararekin eta estropada zorrotza eta parekatu egiten ere bai. Tarteka. Beste egun batzutan oso gaizki. Txapela. Ponteria bizua. Bai. Neko askar sartu du, Mikel? Bai. Bilatzen jonda. Bai. Ona, Bost, 0 bederatzi. Kaikuk baino 4 gehiago. Ziago azkarra mandu txapelak. Bai, Santurtzi bakarri falta zaigu. Eta Santurtzi Kaikurekin hortxe. Kaikuk gogoratu, markatu dela orain arteko honena bost, 0 bost, eta hor bueltan ibiliko dira Santurtziarrak. Txapela dugu gero, 3. denboraren jabe, 3 segundora dira, Arkote Zeira eta tiran 7. Hemen zotera.
Qué maravilla, sigue de cadera. Ay. Hauek bat bintzat, ziagogetan ez arriskatzen. Ay, cabeza grande, respira. Endika, prepara. Ika Martinez. Aseguru Da, Pa, aurretik. 5-0 orain arteko kronorik onena. Vámonos, 10. Bat. 10. Kaikuri segundo bat. Txapelari lau luze, Ondo hortxe. Arkoteri eta Tirani zazpi. ¡Písale! ¡Empate con Santurce! Ea orain bigarren luzean, Bi patroiak erreferentziak, nola bai, eman dituzten. dida batean bizko. ¡Una! ¡Dale! ¡Cuatro txapela! ¡Final! Kaiku hortxe burrukan, Kaikurentzat oso ezberdina litzateke gaur 5 puntu biltzea edo 4. Atzo Bostekoa behar du erremediorik gabe. bostekoa behar dute. Bien ese puntito de tocar. Itxaropena mantentzeko. Dominamos firme. Zenen dotore ikusten den, Eta bikote gu aipatu dugu Kaikutarren entrantzaien ondoan gaudela eta denbora guztian segunduak esaten, referentziak ematen eta orain mezu argi bat, luze arraunean jarraitzeko. 10-0 lan erditan Tiranen denbora. Oso azkar datoz, gora. 10-0 Nolabait errentak mantentzen ari dira. Kaiku eusten ari da. Gaur bai ikusten ari gara, espero zitekeen Kaiku hori, ez da? Hau da, Euskolabeleko postu hori defendatzera datorren kuadrilla. Kaiku, Mikel, nolabait bi baldintza berritu zabatzen. Bat, Santurtziri aurrea hartzea. Hori da, 5 puntu biltzea. Segundo batean da, eta bestetik, Arkotek txapelari aurrea hartzea, 3 segundotan. Oso zaila, baina aukerak badaude. Eta ez dago haien esku bakarrik. Hori da kontua. Bentxe, ziago hori. 9 eta 55. Oso azkar etortzen ari dira. Azpikoak ikaragarrizko indarra hartu. Ara, berriz ere. Hau da gure luzea. Santurtziren denboratan ari da orain Kaikutarren Bizkaitarra. Tartea zabaltzen, Txapelari 5, Arkoteri 8, Tirani 10. Eta txapelak Arkoteri lehenbiziko luzean 3 segundu atera dizkio. Eta hortxe abiadura berean, ontziak. Plentziako mutilak. Amar pala balizako. Hasi da maniobra egiten. Bueno, Kaikuk 10-0, Kaikuren aurretik. 10-0-3. Kaikuk 9 eta 55. Barkatu du, Tiranen aurretik. 10-0-3. Egun aztu. Orain, Kaiku Santurtzi baino segundu bat bizkorrago da. Hortxe dago burruka bien artean. Kaiku eta Santurtziren artean dago, ematen duenez, gaurko ez dirudi miraria gaur Kaikuk Santurtziri irabaztea, Arkotek txapelari 3 jan behar, Kaikuk mailari eusteko. Argi, Mikel, 3 segundo ontzi bat, Bai. Ez dago ezer erabakita oraindik. Lan erditan, txapela. Trabesten denen, ez lehenago. Acabo, Pa. 9 eta 59. Bueno, momentuz referentzia Kaikurena da, 9 eta 55, txapelak 9 eta 59, Arkotek 10-0-3, Tiranek 10-0-5. Santurtzi Kaikuren denboratan dator, orantxe kolgante zubipeti. Txapela eta Arkote eta txapela galdu duten guztia, lehenbiziko luzean galdu dute. Lehenbizikoan. Listos. 15 voy a pegarle. Bat. Markel lujua da, azpitik entzuten duzuena. Patroi gaztea, baina maila ematen ari dena. Una raunen, presari gabe. Sigue.
Endika! Labor duro, Sabin Astigarraga, lehorretik. Ja, Martinez, zona. Ba, 9:45, Kaikuren denbora. Kaikuren denbora. Yes! Han erditan beraz, oreka dago. Bi historikoen artean, Santurtzi eta Kaiku, Kaiku eta Santurtzi. 42 eunen bizkorrago Santurtzi. Txapela ez dutzen orain, Lehenengo aldiz orain, Santurtzik 2 segundo Kaikuri. Txapela, arkote baino, lau azkarra. Chavales, corrijo. 2 a Kaiku, 5 a Txapela. Das! Vámonos en 2, ¿quieren Hau pisar? entzun da, eta atzokoa Bai. horreimenan dela. Azkeneko baliza, azkeneko ziaboga libratu behar. Egan egiten joango dira, Santurtzierra. Todos un poquito más de cabeza. Hemen Txapela. Cabo da Cruzek maila galdu eta gero, Galiziak Euskal Beligan bi ordezkari mantentzeko, hause da gintza. Txapela, hegoaldetik, redondelatik, berriz ere ordezkaritza bat izatea, Eskola Beligan, goren mailako liga. Bigoko itxasadarrean. Begira, Santurtzik 3 Kaikuri. Kaikutarren ahulaldia edo normala guztiz. Hauek atera dira ustutzera hasieratik. Baina nik esan behar banu, Santurtziari da ez du. Santurtzi. Txapela eta arkoterekin ere, Tartea zabaltzen zabaltzen ari da. Bai. ¡Largo! ¡Eso es! eta tiranen estropada ere zalotxatzeko, 13 segundora. Ba. 15 eta 28. Oainako gizonentzat. ¡Mismo tiempo que Santurce! Sigue. Hemen harrapatu dugu. Zer esango du ba? Zer esango du? Atzetigoa? Ezin du hori esan. Ze bloke ikusten dut. Karagarria. Ahí va de mi campeón. Fritzen, lanean. Txapelak arkoteri orain 6 segundo. 5-6. Mikel ari da panorama argitzen, Hirugarren luzea. Santurtzi eta Txapela. Itxura horixe dauka. Hala da. Ala zeukan eta gaurkoa ere hori ari zaigu erakusten. Ba. Eta 26. Kaiku 15 eta 26, baina luze batean Santurtzi Kaikuri 4 segundo. Bueno, Kaikurena esan dugu, aurten askotan gertatu zaiola. Bigarren estropada erdian, eutxi ezina erritmoari. Gaur ere bai. Txapela eta arkoteren artean 5 puntu daude Galiziaren alde. Eta atzoko 6 segundo, Sigue tocando. Esa. Ziabogan ezin du utxe egin. Ez batak ez beste, begira, patroia makur egin da. Ahí. Menos de minuto a boya, tíos. Vamos a remar. Juntos y amplio. Ahí va. ¡Vámonos! Horra garaian, hor da arkote. Horrentxe. 15 eta 23. Gernikarekin pentsatzen nengoen, beraren zatera ze papeleta eta ze ardura, urte osoan arraunik hartu ez. Nota oso onarekin, salbatu du hau. Batetik, adorea izan duelako, horrelako momentu batean bere bihotzeko klubaren aldeko apustu hori egiteko. Behar nauzue, bano. Gero begira ze bi estropada egin. Eta gero, moldatu eginda. Bere lana egin du. Atzo ziabugaren batean agian zerbait galdu zala, bai, baina... Mikel urte osoan arraunik hartu ez. Hori da. Oso nota onarekin. Santurtzi Kaikuri beste segundo bat, 5. Hemen dator Txapela. Txapelak ere errematea bakarri falta. 15 eta 28. Acaba y arranca. Txapela eta Kaikuren artean maniobran bi orain segundu bakarra dago,
Segundo bakarra Kaikuk txapelari azken maniobraren ostean. Eta hauek orain izan behar nu favoritoago, Larri ibili txapela Kaikuren aurretik bukatzen badu, gaur bertan ere. Horrek kokatuko luke, iadanik daukagun egoera honek, Santurtzi 10 puntorekin. Eta ikusi egin beharko da, txapelak atzo bezala gaur 4 biltzen dituen edo 3 bakar. Ziago hau, oso garrantzitsua. Salbatu garbi, hau libratu behar. Arriskurik hartu gabe. Bal. Ha. Ara. Suelta. 15 eta... Hogeita bat. 5 segundo Kaikuri. Santurtzi Jaun Andreok. Badoa. Eusko Label Ligara bidean. Azken luzetxo bat falta du, besterik ez. Kaiku momentuz gaurko bigarren postuaren jabe da, segundo txobateko errenta du txapelaren aurretik. Baina ez da nahikoa izango. Argitu da panorama. Hoxe, orain azkeneko luzean gainera nahiko dute bukatu, irabaziz eta begira. Azkeneko estropada Mikel bat izirarekin. Hemen dator, Tiran. Babi pada. Ena ematen, hori da hori. Kirola maite dute hauek. Bai Tiran, 20 eta 28. Buena, señores, buena. Postura y suelto, equipo. Vamos, lehenengo animoak Nando Ruari, patroia zuti jarri eta... Señores! Buena, señores! Erditik datoz. Ondo dago. Hemen dator Kaiku. Kaiku txapelaren denboratan. Eurenekoak izango dira. Mikel, baborretik utzi behar dute baliza, bigarren zerakoa. Bigarren kalearen baliza, gorria. Hemen Kaiku. Orain txelenbiziko aldez parean, txapela eta Kaiku. Bai, 20, 13 eta 86 behin-behinekoa. Atzokoarekin konparatuz, estropada oso duina, Kaikuk egindakoa. Txapela orain ez dutzen, eta Arkote ere bai, Zubipetik orantxe pasatzen. Txapelakoek erreferentziak izango dituzte, eta azkenengo takateko hor, eman behar da, segi. Lehenbiziko luzean kosta zaio, Arkote. Hemen Arkote. Urte oso ona, Oso ona. Notarekin pasatzeko modukoa. Gora bera asko, baina azkenean lan oso ona eginda da. Lehentzitarra. Azken txampan ditugu. Hemen da Arkote. Bai, 20 eta 18. Kaikuk 20 eta 13koa. Arkotek 20 eta 18. Eta txapela Kaikuren denborak hobetzen ari da. Gaur... Kaiku bukaeran erori da. Gaur... bigarren postua lortuko du. Bueno, Mikel, Eusko Label Ligara. Txapela, lehenbiziko aldiz. Txapelarentzat egun historikoa da gaurkoa. Atera. Gaurko bigarren kronoa lortuta. 8 punturekin amaituko dute playoffa. Aldaketa bukaeran, Bazuten hor gordeta, bazuten. Erritmo bizi-bizian txampa. Txapela, bai Eusko Labeleko ontzia da txapela. Santurtzi eta txapela. Jaun Andreok, datorren demoraldian goian izango dira. Hor da txapelako enposa. Garaipen handi bat. Handia da, Arrakasta handia, kluaren txat eta zonzunegiren txat. 20-08. Txapelakoen denbora.
Hori da hori. Esperientzia handiko jendea hor barruan, eta lana, entrenatzaile zorrotz eta langilea, Gazaria. Hemen dator, Santurtzi, gaur ere honenak dira, txapelari 4 segundo. Bai, Santurtzi goian da, 20-0-4. Playoffean onenak izan dira Santurtziarra. Barrutik atera dute hor zuten amorru hori. Alderantziz, tostatik mugitu gabe ikusi dut entrenatzailea Alexander Esteban. Zuzunegi ere bai. Barruan izango dute posa, baina begira, entrenatzailea. Zuzunegi bera ere hor, keinua bai. Eurak lasaien. Baina arnasari buelta eman eta patxara. 20-0-4 eta 52. Santurtzik lehen postua gaur eta beste 5 puntu. Txapela bigarren eta 4 puntu. Atzo bezalaxe. Oso estropaderen ezberdin batean. Lehorrean ere begira. Txapelako emakume eta baita ere ordezkoak eta denak. Handia benetan. Bueno, Beritzek hitz askatuko digu, harik eta azkarren. Berriro ere, eskola beligara. Historiko bat, bi garaipen baditu. Zu honek oran, berriro ere, ara. Benino Lojo, beste garaipen bat, Beni Lojoren karrera horretan. Beranetzat ere garrantzitsua, zugarria. Eta horrelako arrakastarekin bukatzen. Erronka handia. Laizter izango ditugu protagonistak, Jaun Andreok. Iragarkien txanda eta berehala itzuliko gara. Goian Santurtzi eta txapela ditugu, baina galduta Kaiku. Pero que se queden en la popa, desgraciado. Arrauntzaleok, berriz ere mentxe gara zuzenean Portugaletetik. Santurtzi eta txapela izan dira gizonezkoen lehian gora igotakoak eta Santurtziarrekin dugu Eritz Hernandez aurrera. Alaxe da, entrenatzaile eta arraunlariarekin, Alexander Esteban zorionak. Bai, eskerrik asko. Erais favoritos, pero eso había que demostrarlo en el agua y lo habéis hecho tanto ayer en Bermeo como hoy aquí en Portugalete. Me imagino que hiper orgulloso de estos chavales, de ti mismo también. Cuéntame, ¿cómo te sientes? Lo acabo de decir, muy orgulloso de todos. La verdad es que Santurtzi, pues bueno, ya lo he dicho 1.000.000 de veces, ¿no? Es un histórico del remo, sobre todo en Vizcaya, y bueno, poder comandar a este grupo de gente que te lo pone tan fácil, pues bueno, pues gusta, ¿no? Y pues bueno, ahora hemos cogido la recompensa, ¿no? A un trabajo bien hecho de todo el año. Hemos estado demostrando desde los descensos, en Liga, en clasificatoria, primera jornada de playoff. El año pasado nos quedamos lejísimos, este año ya veníamos con otra actitud también incluso, y bueno, pues muy satisfecho porque hasta que no llegas a meta no tienes nada claro. Me decías antes de empezar, por fin, ya han pasado, si no me equivoco, 4 años desde que la Sotera descendió, pero ha habido un gran trabajo. Querías que subiera también Sabino, que tenemos ahí en la Zodiac. Hoy es la victoria de muchos, de todo un pueblo. Pues sí, que insistió a Sabino, pero no, está muy emocionado el hombre. Quería porque, bueno, pues es la persona en la que me ha apoyado mucho este verano, echándonos una mano. El trabajo que ha hecho Sabino, ha estado 10 años dedicados a Santurtzi, categorías inferiores, también con equipos senior, pero sobre todo creando lo que hoy hay detrás mío, ¿no? Todos estos chavales jóvenes los ha sacado Sabino junto con más gente, junto con Macho, tal, etcétera. Y bueno, pues me da pena que no va a seguir con nosotros el año que viene, pero me alegro un montón por él porque va a cambiar a estar muy bien y todo lo que sea bueno para él me voy a alegrar. El año que viene en la Liga Euskolabel, me imagino que, bueno, conociéndote la ambición que sueles tener, de paseo a disfrutar no veremos a la Sotera.
Ya, disfrutar y remo, meterlos en la misma frase es complicado. Ya la charla hoy, antes de bajar al agua, ya les he dicho que lo único que tenemos seguro va a ser lo que vamos a sufrir remando. Entonces ya partiendo de ahí solo nos queda aprovechar la remada, aprovechar la actitud, aprovechar la situación, marcar buenas referencias, que sean positivas. Claro, es fácil decir y luego que no salga, ¿no? También estar preparados para que no salgan y seguir luchando y defender el puesto de ayer. Pues Alexander, Esteban, entrenador de Santurtzi, momento para disfrutar con los tuyos, así que no te quito más tiempo. Zorionak eta disfrutatu. Bai, eskerrik asko. Zorionak, Alexander Estebani, entrenatzaile bezala hause du, bere garaipenik haundiena, eta txamponaren beste aurpegia ikusiko dugu orantxe Kaikutarrekin da Sara Gandara. Oso penatuta, azkenean klubeko mutilak nahiko triste dauz, eta normala denez, porrota da Kaikuntzako, eta buruak itxik-itxika altzatu behar. Hemendik aurrera zer, Jon? Ez dakigu, momentuz ez dugu zertan pentsatu, gure aukera bakarra zan salbatzea, eta ez da beste aukerarik ez gendun eskuartean, eta ikusiko dugu. Bota mezu bat, txalentzat, zure mutilentzat, klubarentzat? Mesua da, mutilak gaur dana eman dabela, ezinakela gehiago eskatu, eta ilusio atxoko porrota gero etorrien ilusioekin txalotxekoa dela mutien harrera. Animo eta eskerrik asko, Jon. Zuri. Arrano elkarte handia da, Kaiku eta Kaiku zutituko da, ez dugu zalantzarik. Honen digestio egin behar, Hori da. Begira ze bezarka da, Astigarraga izango dago. Sabin Astigarraga, berriz ere hor Mundaka eta Bermeo aldeko proiektu hori arrobitik bultzatzera doa, Santurtzin egundoko lana egin du, ikusi egin behar da Sabinok zen nolako kudeak eta egiten duen gazteekin, bai kadetetan, bai juveniletan, goi mailako lana egin du. Ez da kasualitatea, Mikel. Bai, Astigarraga jaunak. Eta bagoaz orain Galiziarekin, txapelakoekin, aurrera Zara. Juan Zunzunegi, entrenatzaile eta arraunlaria, eta aski ezaguna azeten, zorionak, parabéns. Muchas gracias. ¿Cómo estáis? Pues bien, contentos. Un poco veníamos con intención de ascender, ayer hicimos buena regata, hoy lo rematamos. Fue regata, primera parte ajustada, ya contábamos con eso y un poco lo esperado. Dura, trabajarla y sabíamos que somos rápidos para estar con esta gente y disfrutándola y nada. Es un día histórico para Txapela, se ve muy contentos a todos los de la tripulación, como no. Sí, es algo que igual esperabais debido al resultado de ayer, pero siempre hay un puntito de desconfianza, ¿no? Podemos decirlo así. Hombre, es algo que contábamos ya esta temporada, notábamos que el bote iba bien, estábamos disfrutando, pero lo que un poco, tanto en la Liga y todo, teníamos claro que aunque ganáramos una regata, a la siguiente empezábamos de cero. Ayer encaminamos esto, incluso antes el presidente estaba contento ya hablando y enseguida cortamos el tema. Sabíamos que teníamos que hacer una regata completa desde cero y ya el equipo se metió bien en regata y nada, a trabajar y al final pues nada. Ahora es cuando hay que disfrutarlo y echar las cuentas, no antes de la regata. Juan, para ti también como entrenador es un éxito. Sí, la verdad que de estar en Ciervan a ir a Txapela en Liga Gallega B y conseguir... el trabajo es de la directiva, de toda la gente que está trabajando el día a día. Yo para mí mi trabajo es el fácil. A mí me dicen de hacer lo que hace la directiva, pues sería más complicado. Y hay un grupo muy bueno, hay gente de casa, tenemos una B con canteranos y gente joven y la verdad que hay buen proyecto y habrá que pensar en dar un pasito más porque... Para la CT la idea lo que queremos es ir, pero ir para poder disfrutar, aunque sea la primera tanda y estar disputando. Entonces tenemos que hacer todo muy bien, trabajar bien y poder disfrutar la CT. Enhorabuena, parabéns, zorionak, a disfrutar. Eskerrik asko. Gracias. Juan Zunzunegi, goi mailako arraunlaria eta goi mailako prestatzailea, garaipen izugarria da Uberarentzat. Eta dagoeneko hurren urtean pentsatzen, esan ez gauza batzuk berriro asmatu edo, alegia,
igo proiektu sendo batekin igo nahiko du, eta ez arrastak ebiltzeko lehenbiziko txundu. Esan dio, interpretatu leona baduzu, eta bai, baina apustu handiagoa behar dugu. Guk badakigu zer den goian ibiltzea, eta apustu handia egin behar da ekonomikoki ere bai. Aurrekontu handiagoa, alegin. Bai. Eta argi dago, gora igo behar da, mailari eusteko kuadrilla sendo bat osatuta. Bueno, Santurtziarrek dute harrera gero ordu biterdietan, erakustaldia eman dute, atzo Bermeon eta gaur hemen Ibaizabaleko uretan, eta Santurtziarren urrezko minutu hori ikusi behar dugu. Gozatzen ari ziren jadanikor, aurrera. Igor, disfruta que sí, cago en días que sí, vámonos Odey, dale 10, va, te indica, regatón, sigue, dame 5, va, Álvaro, sí, River es el rey, pasa, vamos, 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 sí, yo, qué buena. Dios. Ametsa gauzatu dute. Estebanek esan du, sufritu eta arrauna batera ezinak direla, ez nago konforme. Bukaeran sufritu bai, gozatu ere bai. Orain gozatu. Azkeneko herritarren horretan, bai. Orain bezarka da, bueno, ikaragarria izango da, Santurtziarren harrerak, bai bandera lortu eta gero, eta bai horrelako garaipen bat lortu eta gero, horrelako igoera bat, Santurtziarrentzat, handia da hor da Basainez jauna, presidentea, tartean. Eta orain Mikel hemen mutila bezarkatzen. Portugalete aldera, han Santurtzitik mundua dator, Marea Moreba dator. Egun handia, Santurtziarrentzat. Ideia gaiztoa, presidentea pututa botatzeko. Beti izaten da bakarren bate. Egia esan, liga harrigarria egin dute, oso ona, eta playoffean hori birkonfirmatu dute, bi egunetan gainera. Ez egun batean, daurrengoan larri, ez. Itxasoan, leunean, oso ondo. Ez erresta kasualitatea, eta horrako proiektu bat, goia jotzea, ez da hurrik eman. Eta Xabin Astigarraga, bere gazteak agurtzen, hain zuzen berarekin, beti gora, ibilbidea egin dutena. Izango du prestatzaile batek gazteekin, hortxe neskakoskor, mutikoskorretan hartu gazteak, hainbeste urtetan, hainbeste lan itxilen egin eta saria etortzen denean, betetasun hori, nola neurtze hoten da. Dena ez da diruarekin erosten, dena ez da diruarekin lortzen. Arraunean joteko moduan dira. Bai. Ura gora datorrela. Bueno, hemen txedira El Corte Inglés banderaren bila arituko diren ontziak. Zapore onarekin errematatu dugu playoffa. Kaikutarren jetxiera. Hortxe Euskal Arronketaren zate kolpe bat, historiko baten galera, baina beste historiko bat. Ezkerraldekoak. Gora dator. Eta emakumeetan gogoratu, San Juanek igoera lortu duela, eta Donostiarrak mailari eutxi. Erreko dute hauek, Santurtzi aldea gaur. Egira. Sabino. Asko maite dute gazteek, eta orain Sabinok epe berri bat zabalduko du. Bere jaioterrira itzuli eta hor Busturi aldean. Undaka, Bermeo eta lan egitera. Proiektu bat gauzatzen ari da, edo gauzatuko da. Bueno, gazteekin berriz lan asko egiteko, gizon aproposagoa ezin. Muntakarra gainera. Bai. Ea ba, hemen txe, El Corte Inglés banderaren lehian sartuko direnak, zailkapenan gogoratu Orio txapeldun da 222 punturekin, 15 jardunaldi irabazita, 19 jokatu eta gero, 15 irabazi ditu Oriok. Eta gaur bat gehiago bilatuko dira bainoski. Eta
orain lehen kaletik Lekitxarra, bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik Getaria, laugarrenetik Hondarribia, goazen Lekeitiokoen eskifaiarekin. Ez da ezer aldatu, Lekeition azken asteburuan betiko aldaketak hirugarren tostan eta espaldatik. Gaur Amorrotu Rubio eta Juanes lanerako. Bigarren kaletik San Juan, Orda Joseba Fernández barruan, bere azkeneko estropada. 51 urte. Hori da, horretaz gain, hori da, zorionak. Beste 6 aldaketa ere egin ditu. 7 guztira, errota martxan. Hementxe bien bitartean, Santurtziarren festa, Santurtziarren eromena. Nagusiak eta txikiak, dena. Gazteek hau ikus dezatela, zartakien arraunari izateko gogoa. Hazen olako harrera izango duten gaur Ordubiterritan, arratsaldera arte eta zain egon gabe. Bero-beroan, tita. Bada joera, Santurtzen. Bueno, hemen Getariarrak. Lau aldaketa. Aitor Murgiondo eta Perio Alkorta sartu dira, hirugarren tostan. Eta espaldan berriz, baborretik Martin Rekondo eta estriborretik Jokin Iraola. Beratxe Izagirre patroilanetan, nagusi Jon Larrañaga. Eta laugarren kaletik Hondarribia, ontzi erdian badira, bi nobedade. Gerrian, gaur Andoni Irazoki eta Metxo Ramunarriz sartu dira. Kamarerorentzat tostaldaketa. Ura, Mikel, gora haizea ere bai. Urkargak baino indar askoz ere gehiago korronti. Baldintza hauekin, lehen esan dakoa, hirugarrena ona eta niretzat laugarrena hobea. Denetan kalerik onena, nik hartu behar baino. Bueno, Hondarribia arituko da orain, eta gero Orezko txandan hori jo. Horretan ere uste dut, horiok urte hona izan duela, kale zozketekin ere. Kaleen gatik ez dire, ere abazten amazi bandera da amagosten. Argi dago, baina, irutzen zaitu horretan ere. Egunen batean laguntzatxoa, bai. Baina oso goitik ibili da urten hori jo, eta historiarako utziko dituen estadistikak ere horrelakoak dira, horren parekoak, handiak. Ze pixka, bai, Mikel? 12 haune honetan? Bai, 12 kilometro orduko, baina ufada fuerte latzo jotakorik ez. Eta egonkor. Bai, egonkor. Begira, hortxe, ere muan, urak zemat kolore hartzen dituen. Lekitxarra prest, San Juan ere bai, Getaria eta Hondarribia ere pronto. Joseba Munarrizek nora enfilatu duen. Laizzer joango da, Oskarrenera. Semaforoa keinukari du oraindik. San Juan, atzera xeago. Bai. Segi lau bost. Osa, bost segi parkatu, bost segi. Venga, Aize honekin, Miguel, egaluz, usaila ederra, datorrena. Garai honetan. Hemen Lehorretik epailea, erne. Estropa eremua garbi ikusten dugu. Ontziak ere nahiko egoki, bai, tostatxo bat. Eta abantean denak, begira, amairuak, abantean. Batera, Lauro. Ez du, gehiagorako ematen San Juan darren estatxa horrek, Espalia txepetxa baino zorrotzagoa daukago. Bai. Seia bakarrik. Getaria ere orain. Diego, Emon. Karo, abantean. Abantean. Nik uste hau hobetza zaila izango dela. Getaria pixka bat. Estatxa hartuta dauka. Bai. Emon, Lauro, Emon que yo. Laurak abantean. Suave. Hortxe, ezin dira, hainbeste denbola neuki, arraunlariak. Hor. Oantxe. Segi, Lauro. Bandera txuria. Semafora berde, dida batean. Badoaz. Zortzi arraun elkarte. Elkorte Ingles banderaren 51. edizio dugu hau Portugaleteko udalaren saria ere bai jokoan.
Hemen Kaikuk 11 garaipen ditu palmaresean goi-goian, naiz eta gaur estropadaren moretan maila galdu duen. Begira San Juan Oriok 10 garaipen ditu eta gaur 11 garenaren bila. Begira San Juan nabarmen normala da. Ubidia saiesteko nora doan 3. kalera. Getaria eta Lekitzarra, branka aurretik sartuta. Bueno, askotan egindako hausnarketa ekarri nahi dut. Hemen diferentzia kaletan ikeragarriak. Ez zait iruditen itxasoan baina handiagoak egoten direnik pinta. Donostian edo aurten horion sartzekoen. Hemen ordea ikusi egiten dira badakigu etortzerako. Gaur 2. kaleak esate baterako edo lehenbizikoak eskapurik ez daukatela. Getaria. Segundutxo bat hartuta Lekitzarrari eta Hondarribiari. 2 segundo San Juan Darrei. 40 paladatik gora danak. Eman eta eman. Getariak aurre hartu Hondarribiari, Eta lehenbiziko txampan normalki, ama Guadalupekoak ere guztien dio branka, gaur ateratzeko kale hobea du. Zerak, Hondarribiak Getaria baino. Bueno, lan pixka bat epailearen zatorai. Ari da. Bai, San Juanik oso urbil dagor, Getariaren baina ez dio embarazurik egiten, kalean sartuta. Getaria ere, begira nola joan den Istriborrera, alik eta gehien. 2 segundu, Getariak bat bi Hondarribiari, 11 bat, San Juan eta Lekitzarren. Orda Amunarriz, gogoratu, aurten patronik onenaren saria berarentzat, Joseba Amunarrizentzat, 155 puntu. Gorka Aranberrik 129, Unas Eizagirrek 124. Begira San Juan Uberara. Begira, hor txekokatuko da. Bai. Oso ausart, San Juan, Metro asko zere gehiago, horre ederki joango da horrein. Bueno, gero badaki gainera, San Juanek, Getariak ere metro gehiago egin behar dituela. Bueno. Zema zurrun bilota zirimula ikusten diren, Lekitzarra bestetik 6 segundoko atzerapenarekin. Hemen Santurtziarrak. Eta Zarak ere badu, hor bertan protagonista, Lujua Gaztea zuzen ere, aurrera. Halaxe da bai, ospakizunek hemen segitzen dute eta Markel Zintzo demonio gelditu da gurekin hitz egiteko, zorionak. Eskerrik asko. Zer sentitzen da? Bueno, posa, azkenean urte osoko lana gaur ikusi da eta oso posik. Liga irabazi, eta playoffa irabazi. Ezin dugu gehiago eskatu, ez? Gaur ere, egan egin du Soterak, Bai, estropada oso ona, atxo ere, eta, bueno, gure espektatibak lortu ditugu, ez? Atxo eta gaur lehenak izan gara, azkarrenak, eta oso posik. Denboraldi borobila egin duzu, zalantzarik ez dago, eta datorren urtean, goren mailan arituko zarete, zuretzako esate baterako lehen aldia izango da. Bai, azkenean 19 urterekin, hau bizitzea, ezin, oso ondo dago, eta oso posik. Lanean jarraituko dut, eta oso posik. Eskerrik asko, Markel, segi gozatzera, festa handia da eta. Eskerrik asko zuei. Zorionak Santurtziarrei, eta bien bitartean ontziak badoaz, Alizaren bila, neto batzuk gehiago egiten. Bai, orain, nola joan den, Getariaren Uberan San Juan hortxeko oso gozo edarki joan da, orain metroren bat edo ez gehiago ingo dute, Lekitzarra eskapurik gabe, ari da geratzen. Santurtziarrak badoaz posik. Hor dago festa. Santurtzi eta Txapela, Euskola Beligako ontziak gira, datorren denboraldiari begira. Bukatuko ez dena, eta luzatuko dena. Jende asko, Asko. Ez da giro izango. Bai. Eguerdio parte honetan Santurtzi aldea. Noizko bazkaltzera joango. Bat eta bi baino gehiago. Bueno, ordoa Getaria. San Juanen lehenbiziko luzea oso aipagarria iruditzen. 5 eta 13 Getariarrentzat.
Ziaboga oso arriskutsua dago, Hondarribiak bost eta 15, San Juanek bost eta 18. Epa, ara, bai. Larri, Lekitxarra. Lekitxarrentzat bost eta 27. Hauxe behar zuen, Lehenbiziko kaleak eskapurik ez. Getariak badu errenta ederra, bi Hondarribiari. San Juan bostera da. Osta libratu du. Larri bili da. Eta gero Gorostiza. Brankak koazte inguruak zera joduenean, Brankak hobeto, amura joduenean, atera egin du horrekalaria. Orain, gorantz. Begira izea, lehenengo aldiz, 20 kilometroko abiadura gaindituta. 21 kilometro orduko hori. ¡Salimos de Quinamar! ¡Aprovecha ahora! Bueno, San Juan eta Hondarribiaren artean gerra handia aurreikusten dut, Orain, ubideetik, kanaletik gorantz oso ongi etorreko da San Juan. Edo aukera badu behintzat. Begira, nondi datozen, Mikel? Baita ezer kasualitatea. Lehen saiestu duten gunea, nahi dute orain harrapatu. Amarrekoa, egainak. Bada espada ere, txandaira, komeni gaur ere. Bueno. Hori beti. Hala ere, gaur oriotarrek saiakera ingo dute. Urte harrigarri hau behar den bezala borobitzen. Eta kalea ere tokatu gintzegi gainera. Gainetik opari hori. San Juan Hondarribiaren gainera dator. Bai. Eta normalena izango da, baldintzak eta ikusita ziabogan aurretik izatea. Aurretik, bai. Eta gero segidan joango da, hortxe, 3. kalera. Bueno, Getariak eusten dio, lehen postuari. Hemen gure tronearen irudi honetan garbi ikusten dugu, eta 4 segundo. Orantxe parean Hondarribia eta San Juan eta Hondarribia. Getariaren abiaduran, Zer, urruka polita. Bai. Leia ederra dago. Arrituta San Juan, baborrera gibezela ederra da. Uste dut, 2. kalean dabiltzala. Baina 2. kalearen Hondarribia berare bai, 2. nabarmen. Epailea, agindua ematen orantxe bertan Hondarribiari. Nori urdina. Getariari? Ese kaletan, Getaria, San Juanen kalean. Bai. Unasek zuzendu beharra dauka. Ongi, Getaria San Juanen kalean, hor Getariaren esperantzak usten duen ubera San Juanen kalterako da. Orain begira zabaltzen, orain San Juan zabaltzen, eta Hondarribia balizaren bila joan behar. Hemendik aurrera ja, zubipeti pasata. Kokatzera. Kokatu egin behar dira ziaboga egiteko. Ziaboga hartu eta pare horretan, ez dira horrela joango. Zemat aldatuko diren kontuak orain minutu terdi batean. Lekitxarrak oso atzean, 23 segundo. Ara, Hondarribiari eman aldioten. Naztu ingo zen hor baten bat. Getariak Hondarribiari 4, San Juani 5, Lekitxarra 24. Begira, San Juan, nik esan berran oso baborrera etorri da, orain 8 forma hartu behar. Naturala gotoreko zaio Hondarribiari, ziaboga. Karo, orain segundo galtzen San Juan. Metro gehiago behar, bai. Handa Getaria lan erditan. Bai, eraman du pizka. Eraman du ditu bilbodera. Denak ere. Itxiagoa, Hondarribiak emandakoa, 9:42 Getariak, 9:46 Hondarribiak, San Juanek, 9:48. Eta orain dator, Lekitxarra. Getaria 4 minutu terdian, torri, 4 minutu terdian, osatu dut. 10:08, Lekitxarraren denbora.
Begira Hondarribia. Maniobra ostean, Babes, 3 segundu Getaria eta Hondarribiaren artean. Argi epaileak ere antxe dira. Serio! Estamos en la ubera. Bai, uberara, orain hor. Bueno, hor, San Juan ongi doa, inori kalterik egin gabe, nahiz eta bere kaletik kanpoan. Baina, Getaria pentsatzen dut dagoeneko, laugarren kalean sartua dela. Begira. Getaria San Juani 7 segundo. Eta Hondarribiak San Juani ze aberia egin dion, Minutu terdian ze aberia egin dion. Eta lekitxarra atzetik sufritzen. San Juanek Getariarekin kontaktua zan. Pala horiek urbil daude, Oso, argi, ikusten dugun. Erneo. Getaria eta Hondarribiaren artean. Getaria bere kalean da. Hondarribia ere bai, noski. Biak. Eta epaileak ez dut artean sartu nahi, San Juanik kalterik ez egiteko. Baina hemen, begira, hau da garrantzitsua. Bakoitza bere kaleti dola. San Juani, mina handia egin dio ziagoak. Berdeak erazora. Ea ba. Amun herritzen, horruak. Segi, gehiago gara, segi. Horein parra hori libratu arte. Babes gehiago. Bai, beharko dute. Palak oso gertu. Mikel, palak oso gertu ikusten ditut. Ea. Oso urbil. Elkarren, gain gainean dira. Eta bikote Getariarren entrenatzailea Unaixi lasaitasun ematen, adieraziz beraien kalean daudela, eta segiteko lanean horrela. Hor kontua da, begira, Hondarribia ere bere kalean. Beste epaileare etorri da. Hondarribia bere kalean doa, baina ia margenare badu estriborrera joteko, baina hor iruditzen zait lagorrena estuago ere badela. Ematen du egoerarik larriena gaindituta dagoela. Segundutxo bat besterik ez Getariak Hondarribiari. Hay que aprovechar oportunidad. Vamos bien. San Juan atera dute. 2 minutos se aboga. Ahora empieza. Vamos bien. Claro. Orain babesa galduko du. Nintza berdindiko dira hor kanpoan. Eta Izeu Fadak orain bai, 24 kilometro orduko, 26, 27 ere bai. Bai. Aizea zetorre. Eta horan esan berko, ez nik nahi adina. Edo nik nahi baino gutxixeago. Zango balu. Irabaz dezatela txanda badezta. San Juan atera dute. Bai. Hiru traineruko galerarekin. Aizea gora eta gora. Bueno, iragarrita bat zeuden, ufada indartsu batzuk, 20 gorakoak, segun on begiratu eta zetatu, 30 gorakoak ere iragarrita zeuden batzuk, ikusiko dugu. Bueno, Getaria eta Hondarribiaren artean dago txanda hau. Orain metro gehiago egiten. Getaria. Azkenean, advertentzia zen eman diotu. Getariari, Getariari. Bere hortan joaten bada, horrek ez du zigorrik. Ea maniobra. Baina no zen nahi eusten Hondarribiak gaur, Getariaren oldarraldiari. Que aboga de regata, que aboga de centrar y salir. Sigue, ¡síguele! Eta gero erabat, Amunarriz kanalera. Atento, Mutillak! Juanek 12 segundeko atzerapena badu, ekitxarra ia 40. Bigarren ziagoak egin dio. Hori ikeragarri. ¡De un golpe! ¡Ahí venua! Orain arteko biziabogetan erreferentzia Getaria markatutakoa izan da. Orain, segundu bateko tartea besterik ez, Getaria eta Hondarribiaren artean. Eta patroiak ontzia ongi pasata jar dezatela ziagoan. Oso arriskutsua dago hori, estriborretik hartzeko.
Segundo batean biak, Bai, ala ditugu. Arazorik ez. Atztuagotik Hondarribia. Ateratzen orain balizaren. Segundotxo bat hartu dute. Epaimaitik Getariaren alde. 15:29 Hondarribiak 15:30 orain San Juan. San Juanek 15:54. Azken ziabuga eginda. Eta falta zaiguna Lekitxarra da. Horre segitzeko orain. Gehiago pasata orain, nabarmen. Alaren nahikoa ez du, Bai. Espaldekoaren ganera etorri da, eta orain atera ezin begira Baborrak. Ze arazo. Utziera bat geratu zen. Bueno, azken luze harrigarria dugu hemen. Getaria eta Hondarribiaren artean. Eta iziak gora egin du. Lehenengo aldiz, 30 kilometro pasata. 31 kilometro gufada, ederki antzematen da mengoitik. Gero ez dakigu zer gertatuko den, baina bandera hemen egon daiteke. El Corte Inglés banderaren 51. edizioa dugu joko. Bakoitza bere kaletik oraindik. Ritmoak. Getariak eusten dio, Hondarribia hor bila, baina... Eta Hondarribiari hartu bizkiotu eta emezortzi. Eta mazazpi, eskas, Getariari. Zegurruka. Hondarribia, Getariaren kalean sartu da, bigarren segundoa. Ja, ontzi bat hartu dio, ia. Ontzi bat hartu dio. Orain aizearen alde, korrontearen alde zaila izaten da. Behin ontzi bat hartu ezkero, hain azkar datoz, egorutz, handian. Hondarribia biziago, Getaria baino. Baina, 2 segundoko altxorra du Getariaren esperantza. Unasik badaki advertentzia daukala, bere kaleari heldu behar dio. Zango nuke San Juan ere estropada ona egiten ari dira. Gara mate pentsatzen nola, 19 segundora etorrita. Begira nola joan diren orain Lekitxarrak. Hemen arazoa, hemen jokatzekoa, marea hauetan da, marea ardian jokatzea. Dagoeneko ritmoa sarritzen biak. Hemendik gehiago joko dute. Handi metroa falta dira, 250. Getaria aurretik, Hondarribia 2 segundora. Zailkapenean, Mikel. Zailkapenean Getariak 159, Hondarribiak 150. Eta berdinduta bukatu ezkero, beraien artekoak. Begiratu behar da hien artekoa. Eta bestela, azken horre berdinketa izan da, azken egunekoa. Tartean bakarremat sartzea. Hori da. Bentajain txikiarekin ez dirudi erreza izango denik. Zaila. Ari dira Hondarribiarrak estutzen eta alegina egiten, baina Getaria ondo dator. Inertzia hauek haustea ja dagoeneko ia ezinezkoa. Horrentxe bai. Hondarribiak sarritu du. Lepo. Getariak ere bai. Leunean ere aurra hartu dio. 2 segundoko errentarekin Getaria. Garbi bere kaletik. Horda Getaria. Bai Getaria, 19:59. Eta Hondarribiak 2 segundo gehiago, 19:51. Ogoiti bera, denborak aintzat hartzeko modukoak. Orain San Juan darra datu. Horda, errekauntzia. Bai San Juan. 20 eta 10. San Juan darren denbora.
eta Lekitxarrak atzeti datoz. Dator Izuntza, Arraun Elkarteko kuadrilla, bai Lekitxarra. 20-26 iragarkiak eta gero Jaun Andreok Orezko txanda, El Corte Inglés bandera dugu jokoan. Agurte erdi berriz, ikusentzuleok, Orezko txandaren atarian gaude, gogoratu erreferentziak etariak jarri digula 19:9 gero Hondarribia, San Juan eta Lekitxarra. Orain, lehen kaletik Donostiarra, bigarrenetik Bermeo, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik Orio. Goazen Donostiaren eskifaiarekin, Ibon. Bi aldaketa eginda, biak hirugarren tostan gaur Iker Reizmendi eta Jose Mari Intxausti lanerako. Atzo Igor Frances eta Endika López aritu ziren bertan. Bigarren kaletik Bermeotarrak eta patroi lanetan Gondra dugu gaur. Eta Kalle Jaustera ere estriborranketik, Bernardez eraman du, Jon Salzamendik espaldara, Aritz Urtu eta bosgarren tosta estriborran, eta baborrean Bidal sartu, eta Mañas Portugues eta Diego Pérez tosta bat atzera eraman ditu. Hirugarren kaletik Zierbena, Lazkano patroi lanetan. Eta nire kontutan bi aldaketa, Mikel. Alejandro Rivas hirugarrenean da Palazuelos, Marcos Gonzalezen tosta aldaketa. Bai, eta Marcos González eraman du espaldara, hori da. Alberto Asturiarra, González, aritu zen. Bueno, eta laugarren kaletik hori jo. Bueno, hemen ikusten ari gara, begira. Aristi estriborranketik, Astigarraga hirugarren tostan ikusten dut, Karbalidea ere bai, bosgarrenean, El Hortza, ikusten dut bosgarren tosta estriborrean, Zinkunegi iruditzen zait, espalda baborrek ez dut ikusten. Uste dut, zera da, Lizarraldei bai, uste dut. Hori horrela balitz, aldaketa asko eginda. Asko, bai, asko. Aldaketa asko eginda. Kale ere egokia, eta... Bai. Bueno, hor da, Zabala jaunaren apustua. Eizea gora eta gora, Iruditzen zait, Getariak bere aukerak izan ditzakela. Azkar ikusiko dugu, Bai. Azkar edo 10 minutuan. Eta aurrean, Aritz Lizarralde. Bai. Hemen txeditugu laurak. Epaileen agindutara kokatuta. Zazpi aldaketa egin ditu hori. Bandera txuria. Semafora gorri berdea. Hasi da lehia. Zer da hau? Dida batean, Donostiarrak 2 segundu, Zierbenari. Orio eta Bermeo 3. Egira, Bermeoren joera, lehen San Juanek egin duen, berdinen. Donostiarraren irtera harrigarria, Bueno, apustua egin du gaur. Iker Zabalak. Aristiri eman dio, estropada hanketik, eta, bueno, gero Zinkunegi eta Lizarralde, bi gazteak hor espaldan. Donostiarraren irtera. Astigarragari ere dio bere estropada, eta... Donostiarrak haze irtera joduena. Ikaragarria. Nola? Ikaragarria. Segundo. Begira, orain lehenbiziko, barkatu bigarren txanda lehenbiziko baino, askoz ere azkarrago doa. Getariari 5 segundo, horrek esan nahi du, baize gehiago dutela, eta gero Getariarrek izan dutela aukera hori berritzeko. Bueno, konparaketa egiten badugu, Donostiarra Getariarekin zenbakiak hartuta, 5 segundo bizkorrago. Eta Donostiarra eta Orioren artean 3 segundo. Bueno, nola baitere iruditzen zait Iker Zabalak nahi izan duela talde osoa saritu. Zalduzu Bermeo, non kokatu zaigu?
zeraren uberan? Bai. Bai, oso erabaki hona iruditzen zen. Lehen, San Juanek hori egin du lehenbiziko luzean, bigarren kaleak gaur espaitu eskapuri, eta lehenbizikoak ere ez. Lehen, hitz autopista ipatu dut, Mikel, eta hirugarrena oso ona eta laugarrena hobea iruditzen zen. Nabarmen. Hemen da hori jo. Donostiarra begira, nola bilen lau 5 segundo horretik eta serian dena galdu ditu. 16. garaipen alburu, begira orai. Orio, 2 segundora, Zierbena eta Donostiarra Bermeo 9. Gorkaran berri, bazterrak miatuz. Horra ize kolpea jasoko du, gogorra jasoko dute, zurruka molea libratzen dutenean. Referentzia gaur ere izango du, Orio eta Getariaren artean. Getarian izan genuen, atzo ere bai, eta 2 segundo txo, Zierbena ere hor da, ate joka. Sigue, chavales, con ellos, sigue, los demás fuera. Zierbena Orioren parera etorri. Bai. Minuto de cabeza y de su... Zierbena badaki, hemen elkorten ez bandera joko handela beti horra saltzen deza. Kostaura begiratu eta traineru hori ikusiko dute, baina badakite zazpi aldaketa egiteak suposatzen du traineru erdi aldatzen. Sartzen direnen maila, ikeregarri hona izan da ere, hor azkeneko aste hauetan elkarrekin ibili gabe eta hori bloke hori antzematen da, bloke falta hori nahi baldin bada. Baina sartzen denak ere, nahiko du bere buru aldarrikatu. Erakutsi, gai dela eta aukera merezi dituela, ez? Burbuja de aquí a Boya, para pegar ataqueando, Zer diren kontra, Donostiarra 5 segundo horretik ibilida eta orain 7 atzetik. Bai. Agarrar firme, 3, agarra. Zierbena Getariari pi. Zierbena eta Orio. Sigue, y es, atas, Horrek esan nahi du, minuto baliza. ez dela keilegi aldatu, kolpeak hori egin duela, baina keilegi ere ez. Segundo bat hartu du Zierbenak, Bueno, balitzaren bila orain, ziabuga egiteko. Bantxe, metro gehiago eta behira, beltzunen nabarmen handia gorain Bermeo, eta Zierbenak, egira hortxe izia ufadaren erdian, argi GPS-a. Bermeotarrentzan metro gehiago orain. Getariaren datu hor duzue 5 eta 13. Baina orain iruditzen zait, bigarren txandako hauek biziago etorriko direla. Bueno, traineru erdi bat hartu dio, Biziagoak. 5 eta 12. Zierbenari, Getariaren denbora, segundo batean hobetuta. Zierbenak 5 eta 12. Eta azkarrago atera da, begira, ontzi bat hartu dio, Hori gehiago kosta zaio ateratzen. Oriok 5 eta 14. Getariak baino segundu bate gehiago, beraz. Donostiarra 6. alitzateke, Hondarribia eta San Juanen atzetik, 5 eta 21-arekin, Bermeo 7. 5 eta 22. Orain, 3 segundo, Zierbenak hori. Ziago batik azkarrago atera da. Baina hona doa, aran berri ubirara. Orio babor esan aldo. 5, 6. Bai, bandera zintzen ari da epailea. Atzetik ez dauka, ez hori, jartzeko. Hori lehen ere ikusi genuen aurreko batan, atzetik joateko ez dauka. Aberia egin dio hor kanpoan Zierbenak hori, Vamos a agarrar, no subir. Agarra rema. 4 segundo ditugu, eta Getariarekin konparatuta, Getaria tartean legoke. 3 segundora. Orain, iruditzen zait hor, uberan ederki etorreko da Orio. Hone, Zierbenako ikeragarrizko auskoa emango die, ikustea. Orio atzetik nola dagoen. Getaria irura, Agarra más grande para atrás. Agarra. Burruka dago hemen, burruka dago. Haze kontua eguzten diren hemen. Harri-garri, No
No miréis para atrás, joder. Xake partida bat baliz dezela, eta patroia azerre. Esan diez. Acabar. Zabala jauna entzun behar dugu. Y acabar. Seguimos, Seguimos, Gorka. Sigue luchando, Bueno, hori okera aukera izan dezake. Ziabogatik, bigarren ziaboga hartu, eta hor, hanka egiteko. Horru beran ederki dator, eta gero, grazia egin dit Lazkanok. Atzera ez begiratzeko, begiak itxi behar ez ikusteko. Hori da. Begiak itxi behar ez zerura begira arraunean jardu. Hau da, arraunlaria ikusten dutena. Tartean Getaria, Zierbena eta hori ikusten ditugu, baina imaginatu hor tartean dagoela Getariaren trainerua. 2 segundora. Atzean beste burruka bat, Donostiarra eta Bermeoren artean. Hor, iruditzen zaitoren Zierbena eta horien arteko diferentzia hortxe egonkortuko dela. Balizarako Zierbenak beste pare bat atut izazkioke. Horiok aukera bakarra du niretzat irabazteko, hirugarren Ziabogako, bigarren Ziabogako irtera horretan. Siga agarrando. Chavales, 500 a boya, concentrados. ¡Pa! 5 de proa. Sigue marcando el ataque cómodo, no os paréis. ¡Tac! Getariak aurrera, ate joka. Bai. Aurrera, ate joka. Behin da berriz. Ate askotan jotzen duenak, azkenean izaten du. Saria izaten du. Eta Donostiarra eta Bermeo kale horietatik alduten egiten. Hori eusten ari da. Horre, ubera horretan ederki da. Hori horren aukera, bakarra esango nuke, Ziaboaren irteran. Ziaboga ona egin, eta Zierbenak babesa hartu bitarte horretan, ea franka sartzen dio. Eta begira, orain txari da. Eta honen Zierbenak ere estriborrera jo beharko du, eta movimentu neko antinaturala dauka Zierbenak berak. Une honetan, Zierbenak hori hiru, Getariari 5. Niretzat estropada, hemendik Bizkaika zubira bitartean dago. Bermeo 10 segundora dago, Donostiarra 12 dator. Ziaboga egokiago etorriko zaio hori Zierbenak dago. Ziztu bizian dator. Begira zematera duen, Asko. Hori eramango du, baina asko zere itxiagoa. Hobeagoa hori jotarren maniobra. Arrankatu ezinik ordea. Baina zierdi bat errekuperatu du. Hemendik eta aurrengo 2 minutuan. Hori sartzezkeroz, orain sartuko. Zierbenak 9:37, horiok 9:42. Getariak aurrez 9:42. Horiok 40, barka. Gero, Bermeo 6. tokira, 9:49. Donostiarrak 9:54. Horiok harrapatu du. Zer diren kontuak. Ea zer dioen, Zabala jauna. Orain lertzeko esango dien. Este es el momento, Hay que arrimarse, venga. Hau da burrukaren garaia, bai. Orio Zierbena, Orio, Getaria 6 segundora legoke, atzerago bitraineruko zuloa. Orio buru hartu, 3 atzetik ibili. Gero gertatzen da, Zierbena zabaldu eginda, eta Ziaboga emateko movimentu horrek ez dio laguntzen da. Orio, 3. laura etorrita, trabestuago sartzeko aukera. Maniobra hobeago egin du hori jok Zierbenak baino. Zierbena pixka bat eraman egin du. Baina, hau biziri dago, Estropa dau biziri dago. Biek dakite, hause dela unea, Eta esango nuke, hause eskalera motor hartara. Hau gauzak ikusten dira hemen. Bere momentua ondo aprobetxatzen ari da, hori jo, jakinda, aurrez, hortik aurrera zegertatu da, hor Zierbenaren erasoa etorri dela, 2-3 segundo, hortxe dago koska, hori honen alde. Getaria, aurreko txandako garailea une honetan, 7 segundo atzetik. Momentua eta kalea, Guazen Iker Zabala jaunaren gana. Venga, que estáis haciendo un año histórico, Gorka. Sigue. Horren bila doaz. Puntuen kopuruari dagokionez,
marka txikitu egingo dute. Hor dira, Oriotarrak. Lantxe hartu di laugarrena. Bai, 4 segundo, eder Oriok Zierbenari. Lau atzetik, batetik lau aurretik, 5 orain, hauxe, orentxari dira aprobetxatzen. Bere kalearen onura, eta gaur kalerik onena hori da, argi eta garbi, baina momentuari dira aprobetxatzen. Getaria une honetan 9 segundora. Zeinek esan behar zigun, duela lau minutu Zierbena aurretik ikusi, Ea orain nolako erantzuna ematen duen Zierbena. Solo remar. Rema. Gakoa ziaboga bera izan da, Mikel. Ziaboga bera, esan nahi nuke. Hori, zabaletik etorri metro gehiago bai, baina trabez sartzeko aukera eman dio. Eta Zierbena justuago sartu da, trabestu gabe, kaleak ere estuago dira, eta eraman egin. Nago guzta bukatu, Irudi zoragarria ikusten ari garen Aian Andreo. 4 segundo, Oriok Zierbenari, Getaria 8. Gogoratu Getariak irabazi duela, lehenengo txanda, Hondarribiari 2 segundo atera dizkio. Erasoa eskatzen du, erasoa. Hortxe da, Zierbena, Lazkano Rubizian, eta Oriok 4 segundoko altxorra badu orain. Horitzak garrantzitsua nolabait ere, ziagogatik atera eta minutu erdian jartzea Zierbenari treneru bat. Euskal Korkak pilatuko luke, hirugarren kale hori. Eta atzetik, Bermeo eta Donostiarra alduten egiten. Bai, momentu honetan 2 segundoko tartea dago bien artean, Bermeo 20 segundoko atzerapenarekin ari da, eta Donostiarra 22 segundoko atzerapenarekin. Orotara, San Juanen atzetik, biak 6. Bermeo, 7. Donostiarra. Mikel, iritzia emateko gaude eta esan behar du, kontu bat. Lehen ere aipatu dut, baina eremu hauetan marea bizitan etortzeko, marea erdiak ez dira egokiak. Ez dira egokiak, eta egiten zaitorrek revizio bat beharko luke. Baina guztelako gauza daudela, ordutegiak eta behar, baina marea punta bilatu behar. Ahí vas montando para afuera. Vete con el bote. Calleja eta Diego Pérez, Bermeotarren ontzian. Erritmoa markatuz, tartea egon kortuta dago, Orio eta Zierbenaren artean, 4 segundo, Getaria 10 orain, Orantxe Zierbenak segundo bat jandio Oriori. 5-6 delante. Poste 2-6, lo esan du. Hay que apostar hacia Boga, chavales. Bai. Hau, bestu hemen txerabakiko da gauza asko, Mikel. Ziabogaren irtera argi, Lehen asko kostatu zaio, hori, Ziaboga honetatik ateratzea, barruan ez bezala, analtxerria. Zabaletik gainera ez etortzeko. 15 eta 16. Ateratzean. Hemen Zierbenak 15 eta 21. Zendio, segundoren bat zen, Zierbenak, zer bada? Momentuz, enduke horremeste esango. Orantxe GPS-a markatzen du, Koska 3 segundo. Ea nola kokatzen diren kanalera tortzerako. Bermeorentzat azken maniobran, 15 eta 29, Donostiarrak 15 eta 54. Agunea, ea biak kanalea joaten direnean, biak nola kokatzen diren. Orain kokatu daran berri, bere kalean, ontzi batekin. Ontzi bat. Hiru segundoko tartea Oriok Zierbenari. Bien artean dago bandera. Bueno, baina mugimendu gehienak eginda estrategikoak mugitu eta bar, Ongi, bideratu du San Nikolasak. Mugimenduak oso onak. 4 segundo orain. Oriok Zierbenari 4. Hau izango litzateke urtea borobiltzeko azken jokaldia Iker Zabalarentzat. Ordezkoak sartu eta hala ere, bandera eramatea, entzun dezagun Zabala.
Gorka, sirven a 3-4, no van a poder, vamos. Vamos a acabar el año ganando, vamos. Lau. Hor ba, Garbi. Begira ze maniobra orain. A ver, Lazkano zer, Patroiarik egite. Nola sartu da? A ver, nori abiso, bandera urdina nori. Oriok kalea gurutzatu du eta bigarrenea sartu da. Bigarren kalean da. Bai. Ara. 3 segundo. Kalea gurutzatu dio eta epaileak ez dio ezer esan, ez da? Epaia bandera hartu du, baina banderarik ez. Bai hau sartu ere, Aranberri. Bai. Aurretik pasa, kejatu da Lazkano. Hauxe enuen espero, ara. Hauxe enuen espero. Beti badago nobedaren bat. Esan nahi nuke, hor, zijoan tokitik etorri besterik ez, zierbenak usten dio margen horrekin, Hauxe da pasala momentua. jaina. Hauxe da momentua. Hauxe enuen espero, bai. Noizko epailea, konturatu denerako, Lazkanok abisua eman, noiz joan da banderaren bila. Patroiak abisua eman dionean. Atera kontuak. 5 segundo, bandera dio, Gorka Aranberri. ¡A lo grande! Sigue, chavales. Ara. Ze maniobra egin duten. La puta traca final. Piztuta doa Gorka Aranberri. Bai hau sartu ere, bai hau sartu. Eta bi, ander, vámonos. Bat! Bien! Hau enuen espero. Adiós! 15 minuto. Bat! Hortxe dira, bereak dira zuritea. Gobernatu dauka. Bai, 4 segundo. Bandera el campeón Ibai. 16. Banderaren bila, 16. jardunaldian garaipena nahi du. 16 jardunaldi irabazita, Oriok errematea eman nahi dio, Jaun Andreo. Honekin, bai errekordenak, portzentaiak eta denak. Dana txikitu. Gaurkoa irabazita, 20 jokatu. 16 irabazi, 180. Duplantis bezalakoa gara dio. Ibai! Arretuta atzuna. 30 últimas. Bat! Bien! Lau! Orio, dana txikitzera dato. Epailea horren gurutzatu da, bestearen aurrean. Beste aldera joan berrik ez, besteik ez. Oriok, errematea, denboraldi apartari, el Corte Inglés banderarekin. Aupa Norta! Aupa Liza! Hemen da. Hor da Orio nagusi. Txapelduna marka guztien jabe, bai Orio. 19 eta 40, zierbena bigarren 19 eta 43, 2 segundu terdi azkenea. Zabala eta Paxe ere, Manterola. Hemen dator orain Bermeo. Hor datoz Bermeotarrak, bai, Bermeo Urdaibairen 5. denbora, 20-0-0. Eta orain Donostiarra, bai Donostiarra. ¡Que no puede, Seigarren, 20-0 bederatzi. Azeromena dagoen hor, Oriotarren ontzian. Jose Luis Herreriaz jauna, epaileekin, azerre bizian, esanaz maniobra hori ez dela legezkoa izan. Epailea aritu da gaizki niretzat. Noiz joan da banderaren bila, Lazkano bezan dionean. Eta hemen da, Oriotarren posa. Azze nolako errematea, 19, 40 eta 48, 20 jardunaldi jokatu eta 16 garaipen Oriotarrentzat. Eta 7 aldaketa egin da, eta gaur urte hola bukatzea azken aldian estropada gutxiago jokatu duten arraunlarientzat, barruko kohesioari eta hau, begire Mikel, hau, unea. Orain, bai, azkar egin ere, zerak, Hor erabaki du joatea, nolare egiten dion? Txernerne eta alako batean. Beharri gabe, hortxe joan zaio, 10 paladatan egin dio. Begira, Lazkano ikusiko dugu orain. Lazkano ababorrera ari zen. Epailea kieto, begira, kontemplazioan. Eta hortxe hasi da, egiratu. Orain, altza du, epaileari begiratu dio, eta ordurako, Aki sekula ikusi nuen. Zin da pilu hau? Bai.
ikaragarrizko arriskuak hartuta, maniobra horretan, baina gurutzatu eta segi. 19:40 eta 30, Orioren garaipena Zirbeneren aurretik, 2 segundo terdi. Hirugarren Getaria gaurko jardunaldi honetan, 8 segundora, Hondarribia 10era, 5. Bermeo 20ra, 6. Donostiarra, 28 segundo gehiago erabilita, San Juan 30era, Lekitzarra, 55era. Epaileak irudiak aztertzen eta dana zorrotz begiratzen ari dira. Egin ere, azkar egin dio pikardia, Bai. Dida batean. Eta nola baitere estropada kontrolpean, ondoko kaletik zekarren, ondo. Begira, orain, abisua, laskan operak eman dio. Begira zikoan, begira. Eta bandera atera duenerako, gero, berriro ere txuria hartu du, bigarren kalean sartu ezen. Ordurako. Bueno, Mikel, amaika ikusteko jaio garela eta hau bintzat. Hau ikusi dugu, mundu aldi honetan. Epaileak dena errepasatzen ari dira, behin eta berriz, irudiak aztertzen. Eta Oriok, 19 eta 40koarekin utzi du. Gaurko estropada, El Corte Inglés bandera. Denbora da, Gaur begira, Getaria eta Hondarribia berare, 20 minututi bera. 3. Getaria, 4. Hondarribia. Lankideok. Aurrera Aritz Hernandez. Gurekin baitugu, Oriotarren patroia eta jardun gara, bere azkenengo mugimendu horren inguruan, aurrera tatzera, berak azaltzea hobekien. Gorka, zer gertatu da azken luze horretan, zergaitik inork, behintzat kanpotik inork espero ez zuen erabaki hori, gurutzatzearena? Korrentia goraka zetorrelago eta irutik ezin nulako etorri, Zerbenak etxealako utziko, eta orduan esan da, Bizierbenan kalena izkungo, bira pasako naiz, libre dola eta ondo etorriko geha, eta hoxe esan idea, tartia bilatu, azken negoziagoan hoxe esan, gure apostu hori esan, azken negoziagoan bentajatxo egin atea eta margen horrekin zehatzeko, eta nik uste mutilak bikain irakurri duela, inbertzana, eta gero, behaiek zehatu daten impulso horrekin, bilatu du eta barro baino. Gorka, 7 aldaketa, atzokoarekin alderatuta, eta hala ere gaur ere bandera astintzera? Bai, esate izut, atzo entrevista ematen nuen, hemen temporada hasieran honek, aurren egunetik errueda martxa hartzen hasi izan, eta errueda hundi bat bilakatu hau, eta temporada bukera pisona bat izan da hori jo. Eta egitan, disfrutatzen nahi geha, kontxako azte hortan kanpon gehatu zian hauek, betu, pentsatu, behan buruan zeibiliko zan, kanpon gehatu jalago eta beti zigor bezala hartzea, baina barroa sartze zianen azte barrunen untxilak brilua zamakin, eta horrek asko esan edu, ekipuan atikan asko itzeite horrek. Gorka, entzun zaitu, gaur egun sekretu gutxi daude trainera barruan, errekorra Duplantis gora bera entzun zaitugu, 16. garaipena, errekor guztiak hautsi, asko irabazitakoa zera, pertsonalki honek zer suposatzen du zuretzako? Ez dakit, urtero uste diskurso iguala saltzetela, baina ez dakit, gailurrak eota gorago bezala, listoiak eota gorago hilotzen egea, Duplantis bezala, baina, eske oso zaila da, iten nahi gana, ni pertsonalki azkeneko urte hauetan irazituten bandera kopuru danak, eske ametzik honenetan ez dituz imaginatzen, eta egila da, egunez egune bai asko disfrutatzen izela, eta ez dakit, azkenen, zati zut aurreda bada, ondo joanen gauza gateiteia, gauza gateatzeian gauza gobeto juteia, eta retora alibitatzen dihua gauza, eta egila esan oso eskertuta, azkeneko urte hauei eta disfrutatzen. Eta orain barkoan beste koro bat altxako duzuela, zen nota, Orioren demoraldiari, Iker Zabalak 9,5 jarri zion atzo estropada horretik, zuzeuk zer nolako nota? Mikele 9,6, nik 10 jarrikoet, nik 10. Ez, 20 estropadatik 16 irabazitu, 3 txapelketak, kontxa, negutikan gauza gondo iten, talde guztia rotatu eta arpegi honak, umore ona, ez dakit. Talde batei urte baten gehiago ezin zaio eskatu, lana ikaragarri indue, danak, inorrek fallatu gabe,
eta emaitzak etorri dira. Eta zineak gehiago eskatu nik 10 bat. Ba, 10rekin untzira ospatzera gorka zorionak, denboraldia amaitu da, goitik amaitu duzuela gainera, orain deskantzatzera opor pixkatxo batzuk, eta datorrutean, ba, ikusiko dugu elkar berriro. Hori, ikusiko gea. Bueno, ikaragarria. Urtea ere, alakoxea da, Masei bandera 3 sailkapenak eta kontxa. Bueno, sailkapena errepasatuko dugu. Oriok 19:40, Zierbena 2 segundu terdira, Getaria 8, 4. Hondarribia, gero Bermeo, Donostiarra, San Juan eta Lekitxarra. Eta sailkapen nagusian 224 puntu, inorkestu lortu, hori orain artean. Hau da marka berria, Bermeok aurrekoan 227 eraman zuen, orain Oriok 224 puntu kopurua eta 16 jardunaldi irabazita. Hau bai, goren mailako marka da Euskolabe Ligan. Zierbena 2, 3. Donostiarra, 4. Urdaibai, gero Hondarribia, Getaria, Lekitxarra, San Juan, Ondarroa, Ares, 11. Kaiku, baina gaur playoffean Kaiku historikoak maila galdu du, eta 12. Kabo zuzenean automatikoki jeitsitako Arraun elkartea. Oriotarrak Laister datoz sarien bila. Lankide hor nahi baduzu eurrezko minutu hori ikus dezakegu. 6, 7, 8, 10, garba! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aupa Lorta! Aupa Liza! Sigue. Esa. ¡Toma! ¡Hostia! ¡Qué bueno! ¡Toma! ¡Hostia! Txapeldunen eromena! Bai, eta 3. oso esango dute, zazpialdaketa egin da, Mutillo hientzat kasu honetan, Mikel, nolabait ere Kontxako aste hauetan, eta trenirutik nolabait, ez dut kanpo esango, baina entrenamentu gutxiago egin da, eta batez ere, orain udazkenari begira eta, ez dago botikko berik, nolabait ere animoak igotzeko eta. Norabideak izango dira, ikusteko moduko, maniobra zer hori. Berehala, erakotziko dizkigut delak. Medina bera ere, hainbeste irabazi eta horrein padiru lehenbizikoa duela. Hortxe, norabidea. Begira, Donostiarrak segidan baborrera joan eta zer egin duen. Bermeo, Uberaren bila, Zierbena gara, Zierbenak ez dio gehiagi heldu, 4. Donostiarrak kanalera, Bermeo ere bai, argi hemen, ea Zierbenak, iruditzen zait, ez, begira, 3. kaletik ongi etorri da, eta hor, Oriok 4. kalera joan da, 2. balizaren baina naturala mugimendua, eta horre lagundu dio ziaboga ona egiten. Hau, eta azkenekoan, erdira Donostiarra, Bermeore bai, eta Zierbenak, eta nola gurutzatu duen une batean, rau nola egin dion, epaila berandu ebili da, eta horrek albidetu du. Epaila bera ere ustekabean harrapatu du, maniobra horrek. Bueno, badoaz Oriotarrak. Egindako lanaren frutua biltzera. Ze zenbakiak, bantxe estadistikak karri duten zenbaki batzuk. Zabalarentzat 11. liga. 5 arraunlari bezala eta 6 entrenatzaile bezala. Gorka Aranberrik 7. liga du. Ander Zabalak 5. Medinak 9. Andres Medinak. Lehenbizikoa Kaikurekin. Kaikurekin 3, Santurtzirekin 2, Urdaibirekin 3, eta orain Oriorekin. 9 liga, Uruguaiko semea den Andres Medinak. Peñategia zuretzat 3. Hondarribiarekin 2, eta bat Oriorekin. Adrian Gonzálezek baditu Kaikurekin 3, Santurtzirekin bat, Oriorekin beste bat, 5. Numero zugarria. Handiak, iragarria. Zabalaren, 11 liga erraz izaten da. 11 liga, eta Kontxak, eta Oriorentzat 2. liga. 2019an, irabazi zuen aurrenekoa, artean Jon Salzan nintzen, internatzaile.
sei urte geroago etorri da bigarren. Urte aparta, historiarako denboraldia da, Oriok orain errematatu duena. Eta errematatu du, El Corte Inglés banderarekin. Bestelako hausnarketak eta ertzak izango dira, baina zuzendaritzak ekarri bat zuen Zabala banderak irabazteko, alde horretatik, arrakazta borobil. Hor da hor Karanberri, El Corte Inglés bandera astintzen. Gaur ere izango da, bi bat atxaloa hor da. Bai, arratsalde geroa hori joaldian. Eguerdia Santurtzin. Bai, eta San Juanen arratsaldean izango da harrera pentsatzen dugu. Bazkal ondoan, zen digute. Oso ona gaur hemen ikusi duguna, eta orain noski kirolari danak igoko dira. Ginik hartuko begotzen dira. Lankideok, koroa jasotzeko, bai eritz. Bai, gurekin baitugu, txapela ongi jantzten, Ibon Arruti zorionak. Bai, mila esker. Presio asko zenuten demoraldia zita, baina guztiak bete dituzue, guzti irabazi dituzue, nola sentitu zea? Sentitu ez doitzik. Ez teki, postasun izugarria da. Ikustea gaur beste txalupa bat atera du, aspaldi jokatu gabe zeuden mutil gaztekin, beste bandera bat, pena txikiak hau patroi gaztiak ez duela debuta hau, baina aliatuko zailo, lanen oso ondo da eta beha aliatuko zailo. Bueno, gehiago denbora gehiago ez dukenduko, zorionak eta disfrutatzea. Bai, eskerrik asko danoi, haupa Orio. Aldape, gustura. Alaxe dago bagizona, posposi. Karbaliedak, Mikel. Bueno, zapore derrarekin errematea. Horrek asko balio du. Zeixaz modituen. Auskalo. Baina, beraren txatera puztu izan da, hori ora berriro etortzea. Lehen aritu zen. Oso ona iruditu zait, nolabait prestatzaile bezala Iker Zabalak hartutako azken erabaki hori. Arrisku handi hartu du, baina dotore atera zaio. Hau da, azken eguna da, eta ordezko bezala izandako hoiei emango diet beste aukera bat, eta ondo atera zaio. Arrisku hartu du, baina asmatu egin du. Gero arriskua uretan Gorka Aranberrik ere hartu du. Kaleak ere lagundu dio, dena esate aldera. Hortxe ditugu, hori jotarrak elastiko gorriarekin onak. Eromena dugu hemen. Hau da hau, saio, ederra, hori jotarrek egindako. Erakustaldiak, bata bestearen atzetik. Mikro hori, Gandara Anderea, uste dut oraindik ez dagoela egabat zabali. Irudi elegantea, benetan Oriotarren momentua dau, historiarako geratuko den momentua. Bandera bera ere, Mikel, ez ezaguna aztu, prestigiorik handinetakoa duena. Eta orantxe, Badiola jaunaren eskutik eta Borja Rodrigoren eskutik jasoko dute Oriotarrek koroa, eta urtea ezin hobea joan da Ibon Gaztañazpi Oriotarrentzat. Bai, esan eta esan ari gara, baina datuak Mikel berak bakarrik hitz egiten dute. 16 bandera, 3 txapelketa, Kontxako bandera, gaur asteburu berean azkenekoan, 20 arraunlari erabilita. Oriotarrak uraparretan, eta iruditzen zait, Zabalaren lehenbiziko urte honek borobilago ezin duela izan. Halaxe da, ospakizuna ere dotorea, hortxe da koroarekin, Oriotarren eskifaia. Kabak eta bestelakoak ere, ez dira falta izango, haze nolako errematea. El Corte Inglés bandera irabazi, eta 16.
garaipena 20 jardunaldiko liga batean Ibon. Eta historiarako marka. Eta poza ikeragarria, une honetan, une historikoak ari dira bizitzen, zer esango dugu, orko arraunlarientzat, horre egotzea, koroa astintzea, eta gaur poz erantzi bat, Mikel. Denboraldia bukatu egiten da, eta nik balioan jarri nahi nuke, exigentzia maila. Arraunlari guztiena, hemen maila hauetan arraun egiteko, hor zenbat entrenamentu, ze exigentzi, eta ze tentsio eta ze estres psikologiko, maila horretan entrenamentuak eta bar, aguantatzen. Beraz gaur poza lehertu egingo da. Harrera aparta izango da. Harrera aparta izango da gaur arratsaldea. Ederki. Bueno, Jaun Andreok hori otarren posa handia da, eta nire ere bai. Hauxe izan da azken emanaldia, arraun emanaldiak egiten urte askotxo joan dira, eta lanean hasi nitzenetik 42 maratoi bat izan da, eta maratoiari oraindik ez, baina hurrengo udaberrian errematea emango diogu, bukatuko dira lan horiek eta izango da jubilazioaren garaia. Eta izango dira baita ere belaunaldi berriak, estropadak zuei geroz eta hobeto eskaintzeko. Eta momentu honetan eskerrak eman nahi dizkiet urte guzti hauetan arraunlari izan direnei, klubetako ordezkariei, federazio eta ligetako buruei, zalantzari gabe, EITB-ko lankide guztiei ere bai, eta gure inguruan lanean jarruten diren beste enpresetako parteide guztiei, eskerrik asko, eta noski nire familiari, orgoian direnei, gurasoei, eta baitaren ere emazteari, eta bizemei haie jarraituko ditut orain, arraunlaria dira, arraunlari izateko ilusioa dute, eta hemendik aurrera, haie bultzatzen izango naiz. Eta Zarauztarra izan da, Zarauzkoen bat ere bultzatuko dut, zalantzari gabe. Eskerrik asko guztioi. Egon, Mikel, agurtu horretik zuretzako zerbait prestatu dugu eta, guk ere agurtu beharrean gara, eta gu ere. Negar malkotan da, zerua. Bueno, Mikel, tosta lagun, izan zaitugu, 15 urtetan egintza bakarrarekin ere, molta egintezke, baina josita utzi ditut, 2 estrapo, lehengusuaren laguntzarekin egindakoak, eta horrelaxe, eskerrak, zuri ere bai, eta honekin batera, besarka batean garrizu bizona. Bai, noski! Eskerrik asko! Ondo segi, eta elkarren berri zago. Bai, azken urte guztiontzat. Eta historikoki, momentu honetan gogoratu behar dut, Jose Mari Iriondo berak eman zidalen aukera emanaldi bat egiteko, baxu handi bat izan zen niretzat, eta zuzenean gauzak nola egin behar diren behintzat, irakatsi zidan. Eta eskertuta. Eta baita ere, lankide hauekin batera, beste guztiak ere bezarkatuta, horrela egingo dut, danak bezarkatzeko, Jose Luis Erkizia Baserri ere gogoan izan nahi dut urte askotan, Gaztainazpi gurekin lanean hasi aurretik aditu lanetan ibilitakoa. Eskerrik asko guztioi, mila esker Sara, mila esker Ibon, lankide guztioi eskerrik asko, eta beti bezala, gora traineru estropadak, eta ondo bizi, eskerrik asko, agur!